Nire aurkezpena ez dut irakurriko, hausnarketa bat izango direlako, hau goraz egingo dudana, eta hainbat irudiz baliatuko naiz, eta hainbat datuz, jarraian esango dudana pixka bat planteatzeko. Zertaz arituko naiz, edo zein da aurkezpenaren helburua? Batetik euskal literaturak nazioartean lukeen, izan duen lekuaz hausnarketa egitea, euskal literatura bera definitzeko erabili ditugun terminoez baita ere hitz egitea, itzulpengintzaren balio estrategikoaz datuak ematea, eta euskal literaturaren azterketa akademikoan erabiltzen dugun ikuspuntu konparatzaileaz hainbat hitz esatea. Tas gaitezen Bilbon gaudenez umore pixka batekin. Garaia, ordua, gaina egokia da. Ikuste duzute Bilboko mundu mapa, The Past History of the World, Kurlanskik planteatu zuena, eta non dago Bilbo, noski. Bilbo da munduaren gunea, iparraldean dugu Europa, Rusia izeneko herrialde txikiren bat, Polo Norte, iparraldeko ponoa, Espainia hegoaldean omen, Afrikare bai, baina gunea Bilbao da, dudarik gabe. Bueno, hala planteatzen aldugu euskal literaturaren lekua munduan. Nahiko genuke bilbotarrak izan kontu horietan, baina ez da hala. Noski. Bueno, ari garenean euskaldunen unibertsaltasuna hitz egiten literatura edo euskal idazleak ez ditugu normalean adjektibo horrekin definitzen. Definitzen duguna unibertsal bezala Loiolako Inazio da, Elkano bezalako Marinelak, edo Txillida bezalako eskultureak. Edo begiratzen badiogu estrategia politikoari, Eusko Jaurlaritzaren gaur egungo Euskadi Basque Country markari eta bere nazioartekotze esparru estrategiari, bistan da literatura ez dela lehentasuna, kultura industria baizik, eta referentziazko proiektuak, Guggenheim Museoa, Donostiako Zinemaldia, hau da, normalean diseinua, gastronomia, bideo-jokoak ere, bezalako industri kontuak dira, kultura industria bezala, kontsideratua. Desberdina da Espainiako estatuaren kanpo estrategia. Oso gainetik esan da, hizkuntzak, gaztelaniak, balio estrategikoa baitu. Danok berdintzen eta batzen gaituen hizkuntza hori. Bai, berdintzen, eta ezabatzen gaituen hizkuntza hori. Hizkuntza unibertsala baita, ez du gaztelaniak edo gaztelaniazko idazleak bere unibertsaltasuna frogatu behar. Hizkuntza unibertsal batean idazten duelako. Elena Delgadok, hispanistak esaten duen bezala, estrategia honek ahalbidetzen du la disolución de la especificidad cultural edo universal. Edo beste modutan esateko, balizko berdintze batean ezabatu egiten du identitate eta hizkuntza aniztasun importante bat. Euskararen agenda estrategikoari balio begiratzen badiogu beste hitz batzuk nabarmentzen dira. Ez berdintzea, ez batura, baizik lankidetza. Bai, esate baterako, irakurtzen baduzu euskararen agenda estrategikoa edo horren ildo nagusiak, lankidetza iza, kooperazioa, giltzarri dira. Beraz, hemen daukagu izaro uhartea, eta zergatik uharte bat. Hori da lehenengo galderari erantzungo diodan, hau da, nola ikusten dute euskal idazleek, euskal literatura edo euskal kritikariek. Iban Zalduak esaten du pequeña, nueva, universal y colonial. Horrela dela gure literatura. Edo konparatistek gauza bat azpimarratu dute. Gure idazleek gure literatura hitz egiten dutenean, bereziki atzerrian, irlaren geomitema erabiltzen dute. Halaxe egin zuen Arkaizkanok Frankfurteko azokan, duela urte batzuk, Oden poeta parafraseatuz, edo Obabakoak gogoangarrian, hemen duzue fikziozko axularrek, narratzaileari esaten diona. Euskara bere baitan bat eta bertze zein nahi hizkuntzetarik berezia, hortik gure bakardadea. Bakardadeaz mintzo dira. Eta bakardadeaz gain, txikitasunaren obsesioa erakusten dute baieztapen handietan.
Esatea literatura txikia dela gurea, noski, harreman desorekatuen berri ematen du. Dominazio menderakuntza hitzez baliatzen bai gara, edo kontzeptu horren oinarrian beste kontu bat baldin baitago. Bistako egiten zait beste irakurketa motak behar ditugula gure literatura definitzeko eta gure literatura munduan kokatzeko. Moretik esan zuena urrutiko irakurketak, distant reading bat. Eta batez ere humanitate digitalak gaur egunean, inglesaren gailentasuna gainditu nahian, egiten dituzten azterketak. Kontzeptu asko erabili ditugu gure literaturaz, mintzatzeko, eta horrek definitzen gaitu. Txikia, periferikoa, gutxiagotua, menderatua, koloniala. Definizioen oinarrian okerreko itzulpen badago, batez ere nazioartean, Deleuze eta Guattarik Perruen literatur gaizki esaten dut, mineur, bai. Delakoan, esan zuten gutxiengo batek hizkuntza nagusian idatzitako literatura dela minor, literatura hori. Kleine literaturen, delakoa definitu zuten. Eta nazioartera goazenean, kongresu guztitan, hori da gure literaturari aplikatzen dioten terminoa. Baina txiki hitzak balio polisemikoa du. Pascal Casanova irakurtzen badugu, eta aipatua izan da, nazio txikitako edo hizkuntza txikietako literatura, esan nahi du txikik. Edo Kafkarentzat gutxiengo kultural eta politiko baten literatura. Kafkak abantailak besterik ez dizkio ikusten literatura txiki bati. Eta onda irakur dezagun, esaten du bizia dela, idazleen autonomia sustatzen duela nazioaren barruan, kanpoko ahotsen imitazio ez gehiegizkoa duela, hitz egiten du literatura alemaniarrari buruz, zenbat imitazio txar dagoen, nazio txiki baten memoria, ez dela nazio handi baten memoria baino txikiagoa azpimarratzen du, eta idazle, komunitate edo hizkuntza txikietako idazleek fede handiagoa dutela bere literaturan. Txikiaren abantailaz, mintzatu dira gurean Ramon Saizar Vitoria, berak esaten du esate baterako, nire kasuan euskaraz idazten dudanean oso libre naizela ikusten dut. Nire lana onartua dela, nolabait. Eskoletako behar izanetatik kanpo irakurtzen gaituen irakurlea oso fidela izaten dela normalean ikasia, gure irakurleak ikasiak dira. Lehen aipatu dut Obabakoak, ados? Beste batzuk ez dizkiete hainbeste mesede ikusten literatura txikiai. Kundera dugu, segurazki Les Testament Trahis delakortan, tribuariko leialtasunak eragitzen dituen zama politiko ez mintzo da, edo literatura txikietako idazlek duten arriskua ez rekonozituak izatearena, eta Bernardo Atxagak hitz egin du honetaz goizean. Zubiak behar ditugu, alegia, itzulpengintza. Azken 6 urteetan edo aurreko 6 urteetan ja pasadira bi, Etxepare Euskal Institutuan egokitu zitzaidan lan egitea, Euskara sustatuta edatzeko zuzendari bezala. Besteak beste nire lana Euskal literatura munduan sustatzea izan da. Balio estrategikoa ematen genion literaturaren itzulpenari. Eta urtero 34.000 euro gutxi gora bera eta 20 lan itzuli ditugu azken urteetan. Eta itzulpena estrategikoa da, Casanova Andreak esaten zuen bezala literarizatu egiten dulako, hau da, nork bere kapital literarioa bermatu instituzio legitimatzaileen aurrean munduan kokatu. Baina literatura guztiek behar aldute hori ez biztan da. Esan dut, ustez unibertsalak omen diren hizkuntza horietan idazten dutenak, ez dute legitimazio hori behar. Eta Santana irakasleak esan digu ingelesera 3% bakarrik itzultzen dela. Zer da beraz mundu literatura? Andrea Pizakek oso argi esaten du. Da literatura anglofonoa, eta 3. munduko konsideratzen diren egile naizobren itzulpenek osatzen duten korpusa. Beraz itzulpena giltzarri dugu. Eta hemen duzue gure idazle talde bat. La hora global de la literatura en euskera atera zen berria. Bai? El Paisen. Niri gustatzen zait idazleak eta teorikoek honetaz esan dutena irakurtzea. Eta galdera da, nola daude antolatuta mundu indarrak?
Joseba Sarrionandia aipatuko dut, David Damroschen What is What Literature delakoa aipatzen dulako. Eta esaten du Sarrionandiak teori konparalatzailea aipatuz. Esaten du mundu literatura nazionalen errefrakzio eliptikoa da. Edo mundu literatura itzultzen denean hobetzen dena da. Edo mundu literatura ez da testuen kanon bat, baizik irakurtzeko beste modu bat. Aipatzen ari naiz liburu funtsezko bat. Moroak gara behelaino artean, Euskadi Saria, 2011an, Joseba Sarrionandiaren saio onenetako bat. Orduan berak esaten du, baieztapen troskista bat erabiliz, alaxe esaten du bere testuan, mundu literatura dela desiguala eta kombinatua. Eta berak esaten du, beraz zer egin behar du euskal literaturak? Tentazioari eutxi, errenditu, itzultzen jarraitu, erantzuna da, bai. Elizabete Manterola dut eskuinaldean, eta bere lanak gustoz irakurtzen ditut eta jarraitzen. Bere tesiari zor diogu, bere tesian aztertu zuen euskaratik beste hizkuntzetara egindako itzulpenen korpusa, bereziki Atxagaren obran zentratuz. Eta hainbat ondorio ematen ditu. Gaztelaniako literatur sistemarekiko dugun menpekotasuna, itzulpenen erdia gaztelaniara egiten delako, eta oso gutxi itzultzen da, erdia euskaratik. Garazi Arrulak bere tesian berdiz autoitzulpenaz egin zuen, eta aipatu zuen endozentrismoa, batez ere itzultzen dugu, hizkuntza hegemonikoetara, bai? Autoitzulpena gaztelaniara 186 hartzen du, eta frantsesera 111. Edo autoitzulpenek erdia suposatzen dute haur eta gazte literaturan. Eta Miren Ibarluzeak bere tesian demostratu zigun, itzultzaileen ugaltze eta profesionalizazio nabarmenak, literatur itzulpenaren azpi eremuan autonomizazioa albideatu zuela, Bourdieu erabiltze zuen. Bai? Hau da, onura ekonomikoak ekarri zizkiola euskal literaturari eta profesionalizaziorako bidea. Zabaleta jaunak ohartarazi digun bezala. Askotan izan da, literatura txikien sari nazionalek duten eraginkortasuna. Eraginkortasun bera izan aldu Espainiako sari nazionalak saritutako 7 idazleen artean erantzuna da. Ez. Inondik ere. Atxaga eta Uriberen kasuak, maila batean, bakanak dira. Beraz, azken urteetan euskal literatura itzulpenen ze estrategia jarraitzen ari gara, eta hau izan da, erabat, estrategia politikoa, erabat, eta itzulpenei buruz, nolabait, erresistentzia estrategia bat. Fijatzen bagara azkeneko 5 urtetako itzulpen diru laguntzez, biztan da, merkatu berriak bilatzen ahalegindu garela. Europako ekialdea, eta bereziki hartzen baduzu esate baterako 2018an ze itzuli den euskaratik, ze itzuli den babestuta diruz, kontuz, hemen ez dago dena, badaude itzulpen gehiago. Baina ari naiz ni bide nolabait instituzionala, diru laguntza ofizialak jaso dituztenak Etxepare Euskal Institutuan. Dauzkazu 6 itzulpen gaztelerara, bat katalanerara, bat serbierara, grekera, esloveniara, albaniera, bulgariera eta daniera. Alegia, Gisèle Sapiro, Andreak, translatio, le marché de la traduction en France à l'heure de la mondialisation, lan oso garrantzitsuan CNRSek publikatuan esaten duen bezala, inglesaren hegemonia gainditzeko asmoz, beste nolabait, beste logika hori, logika ekonomiko, politiko eta kulturala apurtzeko asmoz, beste merkatuak bilatzen ari gara. Eta etekin ikustet nahiko onarekin. Erresistentziak 2, hizkuntzen arteko desoreka. Goizean aritu da Anokina Andrea bikain, azpimarratu du mundu populazioaren 90% eleanitza dela, hizkuntzen artean bizi gara. Hizkuntzek aniztasun horrek identitate anitzak ere bermatzen dituzte. Galdera da, Michelenak esan bezala, euskaltzen dian gaudanez, gaztelania ere gure alda. Badirudi baietz, Aurelia Arkotxak bere artikulu bikainean, Juan Mari Lekuonaz Genesizen, frogatua du.
Gaztelania ze garrantzizko gaztelaniarako itzulpena, gaztelaniatik itzulpena izan zen Juan Mari Lekuona handiararen sorkuntzan. Eta Aiora Jakak aspaldi demostratu zuen, Sarriunendiari buruzko bere tesian, Sarriunendiaren irakurketen oinarrian dauden gaztelaniazko testuen garrantzia. Hizkuntzen artean bizi gara eta merkatuaren artean Euskal Herrian honek eragin duen polemika izugarria izan da, itzuli ala ez. Idazleak hartzen baditugu, Eider Rodriguez handia karri dut ona, Euskadi Saria, bitan, birritan irabazi berri duena, gaztelaniarekin izan duen hitz bere harremana kontatzen digu. Ahora ha traducido sus relatos al castellano. ¿Qué relación tiene con esta lengua? Muy buena relación, cómoda y natural. Alguna vez ya he comentado que cuando estoy traduciendo mi propio texto a la otra lengua, siento como una especie de comunión entre ambas lenguas. Bere baitan dauden hizkuntzak. Edo aspaldian antolatu genuen 2008an kongresu bat, Estatu Batuetan, Writers in Between Languages, bai, hain zuzen galdera honi erantzuteko. Nola da Euskal idazleen harremana bere hizkuntza aniztasun horrekin? Harreman oso desberdina da, batzuentzat leialtasunagatik idazten dute euskaraz, tribuaren hizkuntza dalako. Beste batzuk bere baitan dauden hizkuntzak naturaltasunez erabiltzen dituzte. Saizar Bitoriaren kasuan esana da. Euskaraz idatzi ondoren, eta euskaraz ikasi ez duten euskal herritarrak ere egon badaudenez, etxe barrurako itzuli eta argitalpenak egin beharko lirateke, baina kanpoko elite kulturalek gure berri izan dezaten. Kontua da, gaztelaniaz argitaratzen dugunean, esan dugun bezala, ezabatu egiten dela askotan euskararen marka hori. Nik adibide gutxi batzuk ekarri ditut, baina korpusa izugarria da, testu kritika egiten badugu, ikus dezakezue, ezabaketa edo erresistentzia arteko dinamika. Arkaizkanoren azkeneko novela, oraintxe atera da gaztelaniaz, aurkezpena oraindik ez du egin. Gaztelaniaz argitaratzean badago idazle subordinatu sentiarazten zaituen dinamika perverso bat. Zein izan da Arkaitzen estrategia? Bere azkeneko eleberrian, pasada oinoarretara lehen aspaldian egite zen modura baliatuz. Adibidez, esta noche nace la expresión cómplice que utilizarán continuamente a partir de este momento. Noski troski berdin utzi du originalean bezala, eta gero oinoar batean itzultzaileak esaten du. Noski troski, claro, noski troski esan nahi du. Bai? Alegia, azpimarratu egiten da eleberrian itzulia dela. Ze gehiago ezabatzen du gaztelaniako merkatuak, adibideak dira ehundaka, baina adibidez hartzazue Atxaga. Ze hizkuntzatan idazten du ministerioarentzat Atxagak, ez dakigu. 206 idazle dituzue Espainia eskultura hortan, 5 bakarri dira euskaldunak. 4 gizonezko eta emakumezko bat. Irazuna nacen asteazu Gipuzkoa se le conoce por el seudónimo de Atxaga, bla, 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 bla. Ez da inoiz aipatzen, nungoa dan bai, ze hizkuntzatan idazten duen. Konpara dezagun merkatu espainola eta merkatu inglesa, The Adventures of Shola. Saria, Marcia Ward irabazi zuenean, edo Harville Secker bere editorialeak, ze esan zuen, sariaz. Bueno, esaten dana da, Atxagak, Basque writer delako, euskaratik itzulia dela bere obra guztia. Gezurra dana, baina ingles merkatuan asumituta daukate Basque writer dela. Eta asumitzen dute euskaratik, euskaraz idazten duenez euskaratik. Hau da, kontrako jarrera. Ze gehiago ezabatzen du, adibideak dira izugarri, Uribe, ISBN-aren adibideak. Orduan, kontestu honetan, beste galdera bati, erantzun nahi nioke, nola ikasi, nola aztertu, nola bait ezagutzera eman gure literatura akademian, unibertsitatean, gure berezitasunana, euskarazko sorkuntzak, euskal identitate kolektiboaren, bai, nolabaiteko mugarri edo zutabe delako hori defendatuz. Santana jaunak aipatu du ikasketa iberiarren duten berritasuna. Hau da, historiografia espainolean dagoen elebakartasun monolinguismo, kastellano hori gainditzeko modu bat.
Eta baino berak, Santana berak, azpimarratu ditu ze arazo dituen honek. Nola izan zaitezke Iberiar penintsulako aditu, literaturetan aditu, gaztelania bakarrik baldin badakizu. Gutxienez bi hizkuntza menderatu behar dituzu. Nola ikasi edo irakatsi munduko unibertsitateetan euskara maila duin batean, bai? Irakurketa ez ezik ikerketa sustatzeko, hori da gure erronka. Eta ez naiz asko luzatuko, zeia minutu bat daukat, hainbat tresna metodologiko baliatu izan ditugu, Durazanen, literatura arteko sistema edo sistema interliterario ikerketa asko daude, tesiak daude, baina ze falta da? Falta dira ikerketa soziologikoak, eta eleaniztasuna batez ere azpimarratuko dutenak, baina ez sorkuntzan bakarrik, baita banaketan, baita harreran. Falta da euskal literatura aztertzeko marko konparatua, falta dira ikerketa soziologikoak gure itzulpen estrategiaren eraginkortasunaz, eta agian humanitate digitalen ekarpena ere ez dugu gutxietsi behar. Laburbilduz, erantzun gutxi, galdera asko, panorama bat, beraz, zeregina badago. Eskerrik asko.